ikusten da, azaroaren 19-tikan, oain emango dititza berari izan dako esperientziek eta kontatzeko, azaroaren 19-tikan aurrera, Urnietako artzain hauek, konkretuki beraien hartaldek, jasan dituzten erasoak, baserri edo hartalde desientetara zabaldu dira. Susmoa dago baita ere aurrez, bai Hernanin ere eraso batzuk egin egon izana eta Andoaingo baserriren batean ere erasoren bat izana. Beraz, ezin genezak esan bakarkan soilik Urnietan gertatu denik, baizik eta inguruko herrietan ere gertatu ote den. Itxuraz zakur batzu dira nolabait ere, eta benetan aman komuna dena da, ez daudela zakur horiek ez dihoaztela janaren bila, baizik eta odolaren bila doazela. Min egitea eta nolabait ere ardiei eraso egin eta ahalik eta min gehien egitea ardiei. Hori da nolabait ere aman komunean daukatena. Ez dago demostratuta guztien atzetikan errudunak berdina diren, baina hartalde bat baino gehiagotikan zakurrak ikusi dira nolabait ere iesi. Lehenengo lari batak izan honik azaron 25 goebita basaratian, guarrentan ibiltzen terrenuek, hiru ardi txiki duzizkian, izintzen bai, gauez. Gero, haundina, abendun 27, inizuentia aurreko guna uste da seguru. Eta 32 ardi, zunatu zizkian. Handikan, 7 hildien, beste gehiatu batzuk elbarri bezala, hemengo muskulo gezorota, eta gero azkenekoa 25 bat egun, ari da. Dana igo bidean, lepotik. Lepotik, per muturra, Taller txikitu da asko txegu dira. asko. Txiki dut. Zuen bile aurra eta aldia. Bestiare gaina elkarraztak eulata da. Batez ere, zakurren jabe direnei, nolabait gauetan eta zakurrak ondo zainduta, ondo kontrolatuta, olotuta edo itxitura baten edo zainduta mantentzeko helburua helaraztea da. Horren inguruan baita ere aipatu Gipuzkoako Foru Aldundia ere jakinaren gainean jarri dela, jarri dugu, nolabait ere hemen izandako erasoen aurrean, eta bereik ere ikusten dute egoera zaila dela, zeren olako gauz eraso baten aurrean zailak dira baita ere hartu ditezkeen neurriak, nolabait ere, neurri asko ere ezin da hartu, arrisku bat hartu gabe, hau da, hartzainek edo hartalde jabek ezin duten egiten guztiekin, azkenean bereien kontra joango litzaiek egiten duten aktuazio hori, beraz, moderazioarekin jokatu behar dute.